Saio hau Lesakako udalak babesten du. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egunon lagunok, gaurkoan Lesaka ingurua hurbildu gara. Lesaka Nafarroako iparren mendebaldean kokatzen dugu, zehazki Bortzirietan, Gipuzkoa eta Nafarroa arteko mugan. Gaurko ibilbidea Aritxulegi lepotik hasiko dugu, eta gaur Erroilbide mendia igoko dugu, 857 metro dituen mendia. Guztira, Aritxulegi lepotik, esan bezala 6 kilometro izango dira, 400 metroko desnibel positiboa eginez. Orain, motxila hartu, ura sartu eta gaurko egunarekin gure paisaiaz disfrutatzen saiatuko gara. Bagoaz! Bagoaz lagunok poliki-poliki Erroilbide mendira. Lehen ez dizut komentatu, baina Aritxulegi lepoa Aiako harritan kokatzen dugu. Gipuzkoa eta Nafarroa arteko Arkaitz mendilerro bat dena. Hemen atzean utziko dugu justo parkina, kotxea utzi dugun tokia. Eta poliki-poliki Larretik aldapan gora joango gara. Bidezidor txikia da, eta ikusten duzuenez hemen eguzkia oso gogor ematen du. Beraz, gogoratu ura sartzea. Bagoaz poliki-poliki. Kaixo, gaur Erroilbide mendira hurbildu gara, Lesakako inguruan, eta saiatuko gara zuenganatzen hemengo inguruko natura, bai animalia zein landare. Paisaia ikaragarri polita da, eta askotan ibiltzen den eremua. Aiako harriko inguruko eremua. Esan bezala, saiatuko gara zuenganatzen
hemengo natura eta haren ezaugarriak. Ongi etorriak eta bazen. Bueno, hementxe, badago aurre historiako aginako estazioa. Hementxe, justo Lesaka eta Oiartzuneko herrien artean eten gaitezke eta ikus ditzakegu mapa horren bidez zen olako historiaren ardatza ikus dezakegun hemen. Zenbait dolmen, zein kromletx eta tumuloak ikusgai ditugu. Polita da, gure aurre historiaren ardatza hauek, gure txikitxoei bere ganatzea. Animatzen zaituztegu, etortzeko eta gure historia haien ganatzeko. Hemen erroilbideko bidean, esan bezala aurki ditzakegu gure arbasoen seinaleak. Hementxe, kromletxak eta trikuharriak ikusgai ditugu. Hementxe bertan, badugu oso ongi konserbaturi dagoen trikuharria eta hausek izaten ohi ziren aurre historiako hilobiak. Ez dakigu ongi zen olako pentsamoldea zituzten, baina bazekitela ja bizitza fisikoa bukatzen zela eta beste bizitza bat edo auskalo hasten zela. Gaur egun baditugu gure arbasoen seinale eta hementxe Lesakaren inguruan oso ongi konserbaturi daude askotan. Landarediak fiskat izkutatzen dituzte, baina horretarako identifikatu ziren eta askok badituzte bere panelak historiaren testigantza lekuko bezala. Enara eta Gabi gure lankideak erroilbide mendian eta honen inguruetan ibili dira, eta gu ordea Lesakara etorri gara. Lesaka Nafarroako ipar-mendebaldean dagoen udalerri bat da. Bortziretako eskualdeari dagokio eta Donostitik naiz iparraldetik gertu dago. Herriak 2700 biztanle inguru ditu eta Iruñetik 75 kilometrotara dago gutxi gora bera. Lesaka mendiz inguratuta dago eta Onin ibaiak zeharkatzen du herria. Orain beraz goazen herria ezagutzera. Lesaka Bortziriak izeneko eskualdean dago, Nafarroako ipar-mendebaldean. Herri hau guztiz aldatu da denbora gutxian, nekazari eta baserri herri izatetik inguruko industriagune garrantzitsuenetarikoa izatera pasatu baita. Halarik ere, honek ez dio batere ebatzi antzinako xarma. Bere aldetik hiribarnea historiaren igarotzearen lekuko da eta tradizioko etxeak gordetzen ditu. Herriguneak bizati ditu, Onin errekak bereiziak. Legarrea ekialdean, Pikui Zelaia mendebaldean.
Txoltxanekin gaude, Txoltxan Lesakako biztanlea da, betianik lan egin izan du irakaskuntzan, azkeneko 23 urtetan hizkuntza eskoletan egon da klaseak ematen bai Iruñan eta bai Irunen ere, eta gaur egun erretiratuta dago. Kaixo, Txoltxan. Iepa, txalde. Ongi eta zuek? Ongi, konta eguztu, non gaude gaurkoan? Gaur Lesakan, ikusiko duzue, Bortzerrietako herri bat da Lesakan, badakizuen Nafarroko ipar-mendebaldean dagoen eskualdea, eta 2008 biztanle inguruko herri koxkor bat da, eta hemen txezate kioskoan, herriko plaza zarra, eta herriko txere hor bertan dugu, da hemen txen ederki eserita gabiltza. Eta konta eguztu, herriak ze harreman mota dauka mendiarekin eta natur ingurunearekin? Nire ustez, toki guztietan bezala naturak nola patxere herriari ematen dio bere nortasuna, ez? Hemen Lesakan konparazioetora ikusiko duzue, Lesaka ibar batean kokatua dago, eta nik erran nuke uraren gainin bizi garela. Hainbat erreka ditugu hemen ingurun, hor honin ikusiko duzue, horrek nola patxere herria bi zatitan banatzen du, lehenago garai batean bi auzo izan ziren Pikuzelaia eta Legarrea, eta hor biurrana badugu bertze bat, hor erdian ere kanale bat badago, biurranatik ura hartzen duena eta bere garaian erdiko errota edo lanean aritzeko ura ekartzen zuena, eta ibarra denez bere inguru guzia mendia da. Orduan, hemendik pauso bat emantaia mendian gaude. Eta dena ikusiko duzu, Lesaka hemen barrenin sartua, eta inguru guzian mendia, Aikarria, Unanu, Frain, Agina, dena mendiak, eta edadura polita du, 55 kilometroko buelta badu dentara, eta hori da nola patxere, eta naturak bere eragina izan du, bere nortasunean, hainbat erreka bai ditugu, dena zubi, aieka guziak elkartzeko zubiak ditugu, zubi pila bat, eta gero itxurrik ere nun nahi izaten ditugu, lehen errandizu den bezala nola bat ere uraren gainin bizi gara, eta jakina, mendiak, hainbat mendi izanta, mendiak zer ematen du, harria eta egurra, ikusiko duzue, etxe gehienetan edo benpin erdiko etxeetan, harria eta zura dela osagarri nagusia. Lagunok, bagoaz poliki-poliki. Metro batu geratzen zaizkigu tontorrera, elroibide, mendira, 827 metro dituena. Eta hemen, Aiako Harrietatik, argita gabe ikusten dugu Donosti, hemen atzean. Eta noski, itsasoa. Ondoan, Jaizkibel duelarik. Bai, Jaizkibeletik ezkerrera, tontorretik ikusiko duguna segurazki Hondarribia izango da. Behin tontorrean, Nafarroa aldean dauden tontorretaz hitz egingo dugu. Bagoaz aurrera.
Beno lagunok, iritsi gara gure tontorrera. Erroilbide tontorrera, 839 metro dituen tontorra. Aritxulegiko lepotik hasi dugu gure ibilbidea lehen esan bezala, eta poliki aldapan gora jungara, bidezide horren bitartez. Azken kilometroa, 3 kilometro izanik tontorrera, haitzen tartean da, eta nahiko teknikoa da. Beraz, erabili eskuak batez ere bidea jarraitzeko eta bai segurtasuna edukitzeko. Bidean azken kilometro honetan, puntu laranja jarraitu behar ditugu, haitzetan edo argietan dagoena. Eta onaino, erroilbide mendiraino helduko zarete. Hemen atzean, endara eurtegia geratzen zaigu, bai? Gu Lesakatik igo gara eta Aritxulegiko lepora iritsiz, endara urtegiri pasatu gara. Atzean gainera, Larrun mendia geratzen zaigu, bera herria ere ikusteko aukera izanik. Orain, zeo zer edan, zeo zer jan, eta berehala berako bidea hartuko dugu. Ibilbide berdina izanik. Bagoaz. Erroilbideko igoeran ikus ditzakegu zenbait ekosistema ezberdin. Adibidez, atzekaldean ikusten ditugu baso batzuk eta ia 1000 metrotara ikusten da nola historikoki abeltzaintzarako erabiliak izan diren soroak eta larreak. Basoaren formari erreparatuz, zuhaitz bakoitzaren itxura, kolorea eta horren inguruan posible da jakitea distantziak zenolako baso motak diren. Hemen ezetasuna nabaria da eta bakarrik adibidez oso forma estuak dituzten koniferek adierazten gaituzte partzela ezberdinak edo masa ezberdinak. Askotan ezberdin kudeatzen dira partzela horiek pribatuak edo publikoak izatekotan. Askotan interesgarria da denek adostea eta kudeaketa modu berdin batean egitea. Hementxe goiko parteetan ikus ditzakegu nola pagoak ugaltzen diren eta beheko parteetan, bailaretan, nola oraindik baso mistoak, bai Gaztainondo zein Lizarrekin. Polita da ikustea berdetasun hau eta basoak osasuntsu ikusten direla. Leku aproposa, oxigenoa eta haize garbia gure birikak puzteko. Adibidez, hemen, ene ezkerraldean arizti badakagu eta justo ene eskubidean pagadia. Haren hostoaren forma batzuk lobulatuak arizetan bezala lobulaturik gabe eta pixkat muntadunat pagadiaen kasuan eta batez ere adarren forma eta enborraren itxura ere. Ukimena hurbiltzen bagara eta besarkatzen badugu ere oso ezberdina dira haien artean. Baina batez ere badira bere errekerimendu, eguzki errekerimenduak eta ura edo lainoaren pixkat beharra edo. Hementxe ikusten ditugu nola zein eder azten diren eta bada pixkat gure historiaren lekuko. Hementxe ikus dezakegu sekulako ale bat, pixkat hemendikan San Antoneko bidean segurako testigantzak eta komeriak ikusi dituela historian zehar.
Bueno, hementxe aurkitzen dugu enbor bat moztuta, haritz zahar bat izan zen, eta orain hemen bakarrik bere oina ikusai daukagu. Motozerra batek bereak egin zuen, auskalo, agian arriskutsua zegoen, eta zer ikusten da hemen? Askotan, hitz egin dugu zuhaitzei buruz, eta deno badakigu badituztela eraztun batzuk, haren enborraren barruan, pixkat haren adinataz, pixkat informazioa ematen digutena. Hementxe, ja pixkat denbora eman du moztu zutenetik, baina badaude oraindikan ikusgai zenbait marra ezberdin. Zuhaitzen urte datatzeko zientzia honi dendrokronologia deitzen zaio, eta informazio dexente antzeman dezakegu eraztun hauek aztertuz. Adibidez, badaude marra batzuk, eta marra bakoitzak bi koloretakoa dire. Marra bakoitzak urte baten informazioa ematen digu. Hemen jaiak kolorea baino ez, bada bere forma edo pixkat marruskaduraren ukimen ezberdinarekin. Hementxe, adibidez, bi kolore horiek ikusten ditugunean, kolore argia bada pixkat udaberrian bere urtean bota zuen hazkunde hori. Aldiz, kolorea iluna denean, esan nahi du, bazela bere haztapen vegetatiboa edo. Zuhaitzek beti zurgatzen dute gai mineralak eta urak iaia azkeneko geruzatik, azalaren justo azpikaldean dauden bi estrukturaren bidez, bi oditxo txikien bidez, edo, hobeto esan da, tutua baino estrukturen bidez, dilera xilema eta floema. Orduan, kolore horren bidez eta horren loditasunaren arabera, jakin dezakegu urte hori emankorra edo zuhaitzak arazoak izan zituen. Adibidez oso zabala direnean, esan nahi du, probestu zuela azteko eta oso urte ona izan zela berarentzat. Aldiz, marra horiek eta kolore horiek oso estuak direnean, arazoak edo arazoetaz mintzatzen gaituzte. Agian izurrite bat, edo gaixotasun bat, edo lehorte handi bat izan zitekeen, askotan ere haize boladak handiak, eta horren arabera, jakin dezakegu ea istripuren bat jaso zuen, adibidez, honetan pixkat zaharkitua dago, baina zuhaitzaren zirkunferentzian, marra horiek askotan ez dira loditasun berdinakoak. Askotan, pentsa, igual ekaitz batean, edo tximista batekin, adarrak moztu zitzaizkion, edo arroka haiz batek jo zuen, eta askotan epizentroa galdu egiten dute. Askotan gero, oreka horiek ere posiblea da ikustea, historiaren lekuko diren dendrokronograma hauek. Eta badago oraindik jendea naturan lan egiten duenak, esaterako abeltzaintzan eta nekazaritzan? Bakarran batzuk gelditzen dire. Bai, baserri gehienak desagertu dire eta baserritarrak herrira etorri ziren, baina orain gazte batzuk hasi dire berriz ere hortan, ez? Orain gehiena haragitako azinda, behiak, aretxik, zokorrak, eta gero gazagintzan ere baten batek paratu du horretan aritzeko baserria eta ustiak eta bueno, badirudi gaze batzuk mugitzen ari direla eta gogua dutela hortan aritzeko berriz ere. Hemen gertatu zen ikaragarrizko industria handia parazuten altzairugintza,
eta horrek erakarri zuen jende haunitz herrira, eta baserriak gelditu ziren hor nola bat ere antziak edo. Orduan, ez zuk esandakoaren arira, badago gazte kopuru handia erabakitzen duena hemen geratzea? Bueno, haundia ez da kopuru orainik ere, baina, badirudi berriz ere ernatzen ari dela, zeren garai bateko baserritarrak herrira etorri ziren eta bazirudien, baserriak desagertu zirela. Baina, gazte batzuk animatu dire berriz ere baserritara joatera, eta, ikusten dugu berriz ere behar bada berpiztuko dela kontu hori. Eta konta iguzu, zure harreman pertsonala inguruko mendiekin eta orokorrean natur ingurunearekin zein da? Ni hemen jaio naiz eta orduan badut harremana eta jubilatu nintzenetik eta aintzinetik ere ikaragarri gustatzen zait mendira joatea. Eta ja egunero joaten naiz eta lehen errandizudan bezala edadura handia du Lesakak 55 kilometro eta orduan ibilbide haunitz egin txezke Lesakatik atari gabe. Eta orduan egunero alde batera bertzera gainera mendiak egunero gauza desberdin bat aurkezten dizu. Beti bera da, bino beti desberdin, ez? Egun batzutan ikusten duzu hor saiak egaka eta erraten duzu, hemen zerbait izanen da. Bertze batean ikusten duzu azkan arru bat hor bide bazterrin hila edo ardiak ere, lehengaldin bi ikusi nituen hilak bide berien eta jendia aurkitzen duzu, jende horrek kontatzen dizkizu horrelako historia bai gara batekuk, adin bateko baserritarrek eta harreman ikaragarri aberatsa eta da. Eta disfrutatzen duzu, ez? Bai, ikaragarri. Eta hemen herrian ze giro mota daukazue? Herrian bitxo agertu zen arte, giro polita izaten zen, beti Lesakak fama izan du herri parranda zalea eta hemen San Ferminak, inautiak garai baten, inautek izaten ziren bestarik handienak. Gero ferik, Eguberrietako bestak, giroa izaten da eta hortik kanpo, edozin asteburutan ere, batzuk kinto besta dutela, berze batzuk batek ezkondu behar dula eta herri agurra egin behar dutela, xaltxa izaten da. Eta gainera, musikaldetik ikaragarri herri aberatsa da. Hain txikia izan da, hemen badugu herriko banda, Nafarroko bigarren zaharrena da. Trikiteilariak, kordiolariak, txistulariak, dantzariak, txaranga, bi abesbatza ere baditugu. Eta musikaldetik ikaragarrizko aberastasuna eta jendia ikaragarri inplikatua kontu horretan. Eta orain imaginatu lagun bat etortzen zaizula Lesakara bizitan, zekintza motak egingo zen dituzke berarekin bai herrian eta bai inguruan ere? Egun bateko etorriko balitz lagun hori, nik egunero egiten dudana ez, mendira, eraman, horrela toki politxamara, kontuan hartu behar da, uda, negua zer den, bino orain, udan gaude, eraman nuke horrela mendi ez eguzki aldera, suspel aldera pixko bat eraman, erreka ingurun, erakutsi. Inguru hori, gero etorri, dutxa eder bat eman, bueltaska bat hemen herrien ere baditugu horrela ostatu franko, horrela pote batzuk hartu, bazkaldu, eta arratsaldin herria, erakutsi ez. Hemen baditugu dorre hori, Zabaleta, gero Minjurinea, bertze dorre bat 15. mendekoa dena, Jauregi Borginea ikaragarri polita, Kulturretxea, Burdinaren museoa, Eliza bera, ikaragarri polita da, gero badugu hor Elizako bidin eta Minjurinea dorrearen ondun pikota, garai baten horrelako gurutzadura eta zigorra agerian jendearen aintzinean emateko erabiltzen zen horrela arrizko pilare handi bat, gurutze bat gainean duena. Eta hori guzia eta herria pixko bat ikusi, enpresa hori ere naiz ikusgarria ez izan, merezi du ez ikusteko Lesakak bere garaian izan zuen industrializazioa edo.
Bueno, nik uste egun gehiago beharko zenituzkela, egun bat baino gehiago beharko zenituzkela, ez? Hainbeste gauza interesgarriak ikusteko. Eta hori biderkatuko nuke luzexeago geldituko balitz, eta ez bakarrik Lesakan. Bortzerritara eraman, iparraldera, hondartzak, eta bueno, punto ikaragarri politan dago gauza unitz ikusteko. Iparraldean hor, pentsatzu, Hendaia, Donibane, Loitzun, Miarritz, eta gero Bertzealdera ere, kostalde guzia, Irun, Onjarbi, bada nora joan zer egin. Zeo zer edan eta jan ondoren beranzko bidea hartuko dugu. Baina lehenagotik jakintzazu hemen Kantauri itsasoa ikusteko aukera daukagula. Eta gainera ez bakarrik Kantauri itsasoa, baita Donosti, Jaizkibel ondoan edo Hondarribi ondoan izanik, edo baita iparralden dagoen Biarritz ere bai. Eno lagunok, orain beranzko bidea lehen esan bezala 3 kilometrotakoa da, eta ibilbide berdina daukagu aurretik. Orain, hasierako jaitsiera honetan, lasai joan bai, arriskutsua delako. Bagoaz. Bukatu dugu gaurko ibilbidea. Gaurkoan, Aiako Arrietara hurbildu gara. Zehazki, Erroilbide mendia igotzera, 839 metroko garaia duen mendia. Hemendik Aritxulegiko lepotik hasi dugu gure ibilbidea. Guztira, 3 kilometrotako igoera izanik. Esan bezala, lepotik hasi, pista hartu eta berara bidezidorren bitartez Aitzetara heldu gara. Aitzetan azken kilometroa daukagu, eta bertatik poliki eta lasai joan beharra dago, izan ere arriskutsu dago, eta lokatza dago bidean barna. Beraz, segurtasuna edukitzeko ipini eskuak eta poliki tontorrera iritsiko zarete. Bertatik ikuspegiak ikaragarriak dira, Kantauriko itsaso guztia ikusteko aukera daukagu, baita Hondarribi, Donosti edo Biarritz ere bai. Bestaldetik berriz, Nafarroako tontor nagusi asko, saioa adibidez ikusteko aukera daukagu. Bueltako bidea, esan bezala, beste 3 kilometro izan dira, ibilbide berdinetik. Gogoratu, oso ibilbide polita dela, familiekin eta lagunekin egiteko oso gomendagarria. Eta gogoratu beti, ura hartzea. Hemen adibidez, Aritxulegiko lepotik 200-300 kilometrotara iturri bat daukazue. Eta bestetik, gogoratu krema ere sartzea. Beno, lagunok, bukatu dugu gaurko ibilbidearekin. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Lesakaren inguruan, Orin erreka pasatu egiten da, eta justo hementxe gaude Orin erreka eta Bidaso ibaia elkartzen diren lekuan. Gure ibaiak askotan izaten dira bioanistasunaren etxea edo ekosistema oso anitzak. Hementxe, orain, Bidaso ibaia tranquil ikusten dugu, baina urak eta prezipitazioa botatzen duenean, kapaza da ordu gutxi batzutan 6 eta 7 metro igotzeko. Askotan, erne ibili behar dugu, eta parte meteorologiko gehi erne egon eta kasu egin. Hementxe, ez dakiten zuten den, baina
kaskabeltzak, igelak, eta hemen, jeia, Ilunabarrean, natura pixkat, apurka-apurka, mugitzen hasia da. Hemen, paso egingo dute egunez mugitzen diren animaliak eta apurka-apurka gauez mugitzen diren batez ere ugaztunak eta igelak mugitzen hasiko dira. Gaur, saiatu gara Lesakako ingurua zuenganatzen. Bai basoak, larreak eta haien ekosistemak zuenganatzen. Espero dugu saioa gustoko izatea eta hurrenera arte. Mila esker, eta ongi bizi! Eta orain gaiaz pixka bat aldatuz, zein da Euskararen presentzia hemen Lesakan? Barkatu? Euskararen presentzia hemen Euskararen Lesakan. presentzia. Bueno, Lesaka herri euskalduna da. Bai. Garai batean, errateko modun, 100% izan zen, gero enpresa lehenago aipatu dizudan handi horrekin, etorkin jauniz etorri ziren gehien bat Espainialdetik, eta orduan, bueno, erdalduntze prozesu bat izan zen, eta hori sumatu zen erabileran. Bai. Gehien bat ostatutan eta erdara unitza ditzen zen, gero horreri nola patxere buelta emateko ikastola egin zen, eta orain dela 40 eta pik urte ikastola martxan jarri zen, eta bueno, hortik aintzinera ja gazte jendea eta ikusten duzu, bueno, Euskara erabiltzen dela gazten artin. Hor belaunaldi bat bada, 58an edo etorri zen fabrika hori, eta urte horietan 20 urtez edo belaunaldi bat edo bi izan ziren nahiko erdaldundu zirenak, bino horretaz kanpo zarrek Euskara erabiltzen duten nagusiki eta gazik ere bai. Eta bueno, tarteko belaunaldi horretan, eta ni belaunaldi horretakoa naiz, ikusten duzu denetatik. Kuadrilla batzuk euskaraz aritzen dire, bertze batzuk erdaraz, eta bueno, hau izan nahiko izaten da euskaldun kuadril baten barrenean erdaldun bat izatea, ba gehienek erdarara jotzeko, ez? Eta zuk adibidez, belaunaldi horietan jaio zinen, orduan non ikasi zenuen euskarazu? Bueno, euskara guk itxin ikasi genuen. Etxean. Bino gero eskolan erdara utxean ematen genuen guzia, orduan erdaraz ezituetakoak gara. Eta gainera, bueno, erdaraz ikasi behar genuen aldez edo moldez. Hau da, nahi edo nahi ez, bai. Eta orduan, bueno, pues, normala izaten zen gure artean, garai horretan, eskola garaian eta hori erdaraz aritzea gure artean. Claro, hau izan izaten zen eskolara joan eta derrigorrez egin behar zenun, harremanak bertan izan behar zen itun erdaraz nahi eta nahi ez, eta orduan kanpora nola patxere joaten zen hori. Gero, claro, militantzia eta kontzientziazio kontu hori etorri zen, eta hortik gaintzinera berriz ere gure artean berreskuratu nuen, azken batean euskalduna ginen, euskaldun zarrak. Bai. Bueno, eta burura etortzen mazaizu, kontatuko diguzu Lesakako bitxikeriren bat? Bueno, lehenago galdetu duzu ez, Euskararen egoera Lesakan eta horrekin gogotu zait bitxikeria bat. Gerra ondotik, onat etorri zen ez dakit batalioi bat edo, eta horiek ziren artilleria atalekoak. Orduan, Lesakatik aginera, Oiartzun aldera, egin zen errepide bat. Eta errepide hori egin zuten errepublikarrek, nazionaliste, bueno, esklabutza zera moduan, barrakoietan bizi ziren, eta hasi ziren lehenbiziko azpitik egiten, bertze bide batetik, ez gaurko bide horretatik. Eta hor bazen iturri bat, eta iturri horretan egin zuten horrelako hormigoizko ikaragarri monumento gisako ikaragarri txusia, hango armak, artilleriako armak, eta San Fernando da artilleroen patroia dorren dezagun, ez? Eta orduan, San Fernando, la fuente de San Fernando, deitzen zioten. Eta urtetan la fuente de San Fernando, hasi zen edatzen. Hori beti izana zen, betitik txakaingo iturria. Eta orduan, baita bertakuk ere hasi ziren erraten, bueno, fuente de San Fernandora joanen gara, edo San Fernando iturrira, eta gero ja hasi ginen batzuk, haizue,
Hori San Fernando da, gerra garaiko eta gainera soldadoek jarritako izena, hori Txakaingo iturria da betitikan. Gero azkenean eurek egindako monumentu hori bota zen, eta gaur den egunen, ja gehienek berriz ere Txakaingo iturria bino. Ze denbora txikien galtzen alden horrelako toponimo bat, eta erdal toponimo batek ordezkatzen aldu berez euskal toponimoa zena, ez? Bueno, eskerrik asko denagatik, oso interesgarria izan da benetan elkarrizketa. Bueno, Eta... ez da zeri. Bueno, gu jarraituko dugu gure bisita hemen Lesakan. Agitz ongi pasa eta ja ongi bukatzen duzuen eguna. Bai, seguro baiet, eskerrik asko, aio. Bai, ez da zeri. honetatik emango diogu amaiera gaurko saioari Lesakan, aukera paregabea izan dugu herria ezagutzeko, eta orain pixka lainotu da, baina bueno, honekin bagoaz, eta jakin dezazuten, hementxe zubi honetan Lesakako San Ferminetan, uztailan, dantzatzen dute hemen hain ospetsua den zubi gaineko dantza. Gu bagoaz eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.